Zaindu maite duzun hori. Zaindu. Zaindu maite duzuna. Ni baruzu, pues, ánimos que maten. Zu gaizkitzen duen, oi, deusek erran beka, oi, segitzen dute euskaraz egiten, eta hola, eta hori lotxak entzeko gainere. Inbertze ezin politak eta nasketa in kosmopolita honetan, pues, gure ari bakarra, edo, bai, lotzen dugun gauza bakarra da euskera. Eta konturatu ginen, euskeraz ere posible zela. Eta ez dela eriketa bat bakarrik, dela bizitzeko modu bat, ez? Orduan, bueno, hori kontzienteak izan behar garela eta eutxi behar diogula horri.